Gaur Euskal Herria Bilduko Gipuzkoako alkateekin biltzeko aukera izan dugu, lanbilera bat izan dugu, eta egia esan gai askotaz hitz egiteko aukera izan dugu, ez? Legealdiaren erdira edo iristen ari gera, eta orduan hitz egin dugu alkateek dituzten, eskuartean dituzten proiektuetaz, bere kezkataz, gobernantza ereduaz, eta baitere hitz egin dugu baitere aktualitateko gaietaz, ez? Zerga erreformaz hitz egin dugu, danak bat etorri gera, pixka bat ikusten EAJ eta PSek aurkeztutako ustezko zerga erreforma hori makillaje hutsa dela, eta kezkatua agertu dira alkateak, eta gu ere hala gaude Euskal Herria Bildun, Euskal egindako planteamendu horrek ez dielako erantzuten eskuartean ditugun erronka guzti horiei, ez? Eta baita ere, planteamendu horrek diru bilketan beraka egitea suposatzen duelako, eta horrek udal finantziazioan ere eragina handia izango duelako. Baina ez da hori bakarrik, ez? Atzo ere ikusi genuen nola kongresuan Eusko Alderdi Jeltzaleak enpresa energetikoen irabazien gaineko zerga horren kontra bozkatu zuen. Euskal Herria Bilduk estatuko gobernuarekin zerga hori Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ogasunek kudeatzea adostuta ere, beraz atzo bozkatzen zena zerga kontzertatu bat izan da ere, EAJak horren kontra egin zuen atzo. Eta hori gure iritziz akats larri bat da, ondorio larriak dituena, ez? Printzipioz, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko ogasunek 100 milioi gutxiago bilduko dituzte horren ondorioz, justu noiz eta gaur jakin dugunean ogasun horiek iaz baino 680 milioi gutxiago jasoko dituzten diru bilketan, ez? Beraz, egoera larria da, ondorioak ere larriak dira, eta kaltetu nagusiak herritarrak izango dira. Eta hortan, EAJak ere azaldu egin beharko du, ze gertatuko den aurrekontuekin, nola moldatuko diren aurrekontu horiek, ze finean, energien zerga horren 100 milioi horiek aurreikusiak zeuden aurrekontuetan, beraz horrek eskatuko du doiketa bat, eta horren inguruko azalpenak eman beharko ditu Eusko Alderdi Jeltzaleak, ezta? Uste dut, iritsi dela momentua aitzakiak alde batera usteko, ez dago aitzakirakoia tarte gehiago, eta EAJak erabaki egin beharko du, etorkizunerako bidea PPrekin egin nahi duen, edo kontrara hasi nahi duen bide bat, herritarrei zerbitzuak eta merezi duten bizitza kalidadea bermatzeko. Batzuek, nolabait, desberdintasunen monopolio hori indartzeko ahalegin horretan jarraitzen duten bitartean, Euskal Herria Bildu eta Euskal Herria Bilduko alkateak izan nahi dugu ongizatearen bermea. Gu lehen indar politikoa gera Gipuzkoan, Euskal Herria Bildu da lehen indar politikoa Gipuzkoan, 51 udalerritan gobernatzen dugu, eta udalerri horietan guk bertatik bertara ikusten dugu zeintzuk diren herritarren kezkak, zeintzuk diren herritarren beharrak, zeintzuk diren herritarren desioak. Eta horiei erantzun ahal izateko dirua behar da, diru bilketa handitu egin behar da.